Atzo Euskal Herrian beste albiste txar bat jaso genuen. Beste preso politiko bat, bosgarrena 2011-tik hilda agertu zen ziega batean, kartzela batean. Honek baditu erantzuleak. Politika penitentziario kriminala defendatzen dutenak dira erantzuleak, eta hoiei babesa ematen dioten guztiak. Herri honetan asko hitz egiten da, etaren eta iraganeko biolentziari buruz. Baina etaren biolentzia iraganean hitz egiten da. Aldiz, estado biolentzia orainaldean praktikatzen da. Eta galdera da, elkar bizitzak ez aldu exigitzen ba, estado biolentzia desagertzea herri honetan. Hori da gure exigentzia. Tamalez, estadua ez dago preso horretarako, eta hau beste adibide bat besterik ez da izan. Guretzat urgentziaz esan behar da. Salaketatik garatago, ez dagoela elkar bizitza demokratikoa. Eraikitzerik, biolentzia guztiak ez badira desagertzen. Bat desagertu da, bere borondatez herri honetan, bestea mantendu egiten da. Ea noiz garan kapaz biolentzia guztiak iraganean aztertzeko. Ez orain bezala, bat iraganean dago, bestea oso presente daukagu. Euskal Herria Bildutik salaketa egiten dugu eta bere senide eta lagunei gure besarkadari beroena bidaltzen diogu.